Edozein kasutan, lege honek erregulatuko luken merkatua nolabait pairatzen duten hiritarrak dira, bozka hau eman dutenak, eta kaso zigor bozka bat edo gerta daitekenaren zantzu batzuk ikusitzakegu, baina oraindik ere datu gehiagoren faltan segitzen dugu. Gauzak honela, badaukagu datuen alderaketa edo gurutzaketa bat egiteko aukerarik, alegia, merkatuaren prezio horiek izan duten gorakada gehiena izan duten auzoetan izan ote da, nolabaiteko erreakzio bat, edo kexu bat, edo egoeraren okertze bat, bizitzaren okertze bat. Bai, lehen esan duten bezala, etxe bizitzean problematikia oso larria da Donostian, eta hiritarren kezka nagusienetako da, ez? Orduan, testuinguratzeko gomendatzen dena da, alkilerrian soldatian 30%, baino gehiago ez gastatzia egian. Donostiako kasua aztertu dugu, eta zuk esan moduan errentia eta alokairuan prezioa gurutzatu ditugu, da ikusi dugu, 55 metroko etxe bizitza bat alokatzeko Donostiarrek batez beste 118 inbertitzen da dela, eta 75 metro karratuko etxe bizitza bat partekatzerako orduan, adibidez, 122. Gainera, problematika hau Donostiako auzo berdinek ez da modu berian pairatzen, adibidez, Altzan, bertako biztanliek errentian 108 gehiago inbertitu behar da alokairu pagatzeko antiguo moduko auzo baten baino. Gainera, hortaz gainera, gaztietan zentratzen baga, ikusi dugu egoeria ondio okerragoa dela, Donostian gazte batek, batez beste, bere soldatian 175 inbertitu biako dau etxe bizitza bat partekatu gabe alokatzeko eta 154 inguru partekatuta. Aurreko sekzionetan komentatu dugu Donostiatik 3.000 biztanle gazte baino gehiago joan diela, eta esan geinke, ontxe esplikatu dugun datu honek oso ondo erakusten dabela errealitate hori. Ederki, datu gehiago izan ahala, joango gara. Ondorio, edo behintzat datu bateratu edo orekatu hago batzuk eskuratzen, segituko du honetan, gure kolpez kolpeko analiziaren tarte honetan, Aritik Irirako lagunekin, datoren astelen arte beraz. Jon Mazias, eskerrik asko, gabon pasa. Eskerrik asko zuei, agur.